Gaur lehen aldiz Euskadiren eguna ospatu da. Etak jarduera armatua behin betiko ustearen erabakiak talde terroristaren porrota erakusteaz gain, geure autogobernuaren garaipena ere adierazten duela esan du lehendakariak. Terrorismoaren porrota, demokraziaren, autogobernuaren eta euskaldunon arteko akordioaren garaipena da. Urte hauetan zehar, terroristek gure demokrazia eraso dute, baina tinko mantendu gara. Eta gaur, irabazi dugula esan dezakegu. Eta joan da, baina estatutuak gurekin jarraitzen du. Eta joan da, baina autogobernuaren instituzioek gurekin jarraitzen dute. Lehendakariak adierazi duenez, Euskadiren egunaren ospakizuna aurten etorkizun berri bat eraikitzeko aro baten aurrean eman da. Euskadiren eguna, elkartasunaren eguna da. Euskadi, gaur, garena eta bihar izan nahi duguna da. Pertsona libreak, batzen direnak, elkarlana egiten dutenak. Hori da, euskaldunok izan nahi duguna. Denok parte hartu behar dugu lan honetan. Denon erantzukizuna da, etorkizun hobe bat lortzea. Euskaldunok gehiago lor dezakegu eta lortuko dugu. Eusko Jaurlaritzak Gernikako arbolaren gurutzea goraipamena eman dio Carlos Garaikoetxea lehendakariari, era berean honako hauei eman die lan onari goraipamena. Pedro Anitua, Juan Ángel Balbás, Deba Barreneko garapen ekonomikorako elkarteko zuzendari nagusia, Ana Blanco kazetaria, Martin Fiz kirolaria, Juan Pablo Fusi historialaria eta Milagros García Crespo ekonomilaria. Halaber, Jose Ignacio Sánchez Galani lagun onari goraipamena eman dio.